Ikasturte berriari ongitorririk honen eman diote Sarobeko arte esteniko gunean. Izan ere, joan zen hilaren 10ean, ostirala, eta dardar produkzioak eskainita, etzi izenburuko antzeslana ikusi al izan genuen, arratsaldeko 8etatik aurrera. Etzi Down sindromea duen pertsonengana eta beraien familiengana hurbiltzen laguntzen duen ikuskizun hunkigarria da. Umore, intriga eta drama puntu batez, bizitza eta gizakiarekin adiskitzen laguntzen ditu. Joan zen ostiralean, Jose Ramon Soroiz, Pilar Rodríguez, Gorka Zufi Aurri eta Asier Oruesagasti aktoren lana ikusi al izan genuen taulan. Ba, egia esan ez dakit zaila edo erreza den. Gai guztiak dute bere koska, ez? Egia da gai hau agian delikatutzat ematen dela. Nik uste dut gehien badala gizartean oraindik ere nolabaiteko tabu bat badagoelako Down sindromedun jendearen inguruan. Eta dardarretik esku bat bota bagenezake pertsona hauen sozializazioan, ba, guretzat amets bat betetzea izango litzateke. Ez dala zaila izan, oso erreza izan da Gorkarekin lan egitea. Eta guretzat plazer bat izan da maila profesional eta personalean bea ezagutzea eta berarekin kolaboratzea. Pertsona oso langilea da, oso alaia, oso metodikoa eta etxean dana oso prestatua ekartzen du. Eta gainera edozein profesionalentzat adibide bada ikustea bea ze ilusioarekin etortzen den egunero lanera. Lagun handi bat egin duko, denok. Etzirekin Sarobek denboraldi berria ireki du, baina ez da urnietan gozatu al izango dugun ikuskizun bakarra izango. Izan ere proposamen ugari izango ditugu irailan zehar. Honera, irailaren 19an arratsaldeko 8etan ere Sofia Sefia koloren teoria dantza saioaren txanda izango da. Kontxi Lopezen lana da hauxe. Hilaren 28an bukatzeko dantzaria naiz berdini dantza taldearen ikuskizunak Sarobera eingo du bisita. Arratsaldeko 8etatik aurre izango da ere.